Atxolineko mendizan eta litriki gira eta irugurtzetan eta ekizuen ondaren. Ekarri dugu gure sekretua, baina zer dugu sekretua? Baina, olentzero eta marido bien, muña dakigu. Baina gu bakarrik eta zuenik ondoko dutxuegu, así que Vale. Orduan, hemen ekarri dugu zen mendizan bizi gara moderno, magatu. Guztia nahi dozu, Mari Domingi eta Olentzero, Amalurraren opariak.